San Pedro eta Santa Isabel jaien atarian gaude, bariku honetan hasiko dira jaiak, arratsaldeko 7:00. Ohiko denez pregoiarekin, aurten pregoia irakurriko dutenak AEK-ko ikasleak izango dira. Jai batzordean, proposamen ezberdinak eguesan eta erabaki izan proposamen hori luzatzea AEK-ko ikaslei uste genuelako eurek euskararen aldeko egiten duten urtean zehar egiten duten esfortzoa pizkate saritua izan behar zela. Programa anitza, zabala, gero beraiek zehaztuko dutena kasurik kasu, eta nik aipatu behar dut 50 ekitalditik gora daudela programa hontan. Bideratuta jende guztiari, berriztar guztiei. Txikitxoengandik, gaztetxoen gara, ezen gaztetxoak, helduagoak, eta baita ere gaztetasuna pilatuta ditugun jendearentzat. Sartu ez gara egiten, bezik, akumulamos juventud. Orduan, guztiontzat daukagu hemen aukera paregabea, horren adierazle bezala edo esango nukena, gero aipatuko dute beste batzuk ere zehaztasun handiagoarekin, baina, espero duguna, zapatu honetan, berriro beste partaidetza rekord bat segurazki garatuko dena paia egunean eta kuadrien egunean. Lehengo egunien, 25, barikuen, lehengo egune da udaletxeko pregoien ostien, 7 inguruen, pregoia maitzen danien eta txopinaz maitzen danien, txosnak zabaldu ingo guz pintxoekin. Ja, oitura bat egin da, txosnak zabaldu banaka, bakotzen pintxoa duzela. Eta gero barikuen bertan, gero ja Carmenek esan dauen moduen kontzertu dau, Estrikaia, Dinero eta 341, onda gitxi disko atara da ben taldi ediesela, 341 berrizku edi eta Dinero be berrizta badau, joten da, hori hondi guztegu. Gero zapatuen ustaien 26-en, kuadrilen egunengo da, urtero ospatzen dugu egun hori be, orduen hemen udaletxeko zelaizien edo baskariz egiten dan artien, guk be geure baskariz egingo dugu txosnagunien, esan dugun moduen, kuadrilaka eta bakotxa bere mozorruaz eta bere baskarizaz etorten gara. Azpimarratu edo batein jai herrikoien aldeko aldarrizaz, gure inguruko beste herri askotan ikusten dugulako ezinien da bizela, txosna batzuk eipintzeko arazo itzelak dauzela, herri batzutan ezin izango da bezala ipini eta ezin izango da bezala jai horrek eta euren aldarrikapenak aurrera eruen. Orduen, gu konsiente gara zelako suerti daukugun berri zen eta bat egin dugu beste herri guzti horrekin. Udaletik igezko aurrekontu berdina mantendu genuela. Lehen Jabik esan duen moduan, krisi gaiaraian ere, guk uste dugu jentek merezi duela ondo pasatzea, elkartzea eta jai giroan egotea, horregatik mantendu eginda aurrekontua, eta egitaroan ikusiko dozuenez, guztira urtengo aurrekontua 65.000 eurokoa izango da. Baita ere, esan behar dezugu, denboraldia ziurtatuta dagoela. Eskatu dugu. Pasadan astean goiko iturri guztia zabaliku genituen, ustu genituen deposito guztiak, eta beraz, aste osoa denbora honarekin botako dugu. Beraz, berri ere komentatu posik, paketsu, alai, eta euskeraz. Bizitzera jai hauek, gonbidapen zehatza eta zuzena egiten dugu.